Guri astea oso polita iruditu zaigu, ze jendeak euskeraz dakien edo ikasten duen ikusi dugulako. Lehenko gunean, okindegira joan ginen, eta zoiko handi bat zegoen. Eta euskeraz eskatu genien ogia. Eta esan zegoen anteraz hitz egiteko. Baina ez genuen kasurik egin. Jabetu genuen euskeraz hitz egiten, eta azkenan lotu genuen nahi genuena. Eta konturatu ginen, beste batzuetan egoten den neska, nizta ez jakin euskeraz, saiatzen dela euskeraz hitz egiten, eta etorri den berria ez dela saiatzen eta gazteleraz hitz egiten duela. Eta bauden zaiola euskera. Kaixo, gu Malen eta Naroa gera eta gure esperientzia kontatuko dizuegu. Gu ginen behin litxarreri dendara eta gaundela eskatzen litxarreri batzuk, konturatu ginen lehen ulertzen ez zituen litxarrerien izenak, orain ja ulertzen ditula. Eta orduan gu pozik gelditu ginen, zergatik bere ere hitzak ikasten ari da euskeraz, eta hori pozgarri iruditzen zaigu. Ni erdu bati edo kaletik aurkitzen dudan jendeari kaixo esatean, berak ere hola esaten dit, ikustean nik euskara dakidala, berak ere euskeraz hitz egiten du, baina erduentzako edo gaztentzako batzuei automatikoki gaztelera ateratzen zaie. Eta orduan ikustean gu euskara dakigula aldatzen dute. Ni juten naizenean dendetara, naizta ez jakin euskeraz, ez zait ateratzen esatea erderaz kaixo edo agur. Baizik eta ateratzen zait euskeraz hitz egitea, hasieratik. Konturatu naiz aste honetan, normalean gazteleraz hitz egiten duzun pertsonari, euskeraz hitz egiten badiozu, agian berak ere badakiela eta alde zutela konversazio oso bat euskeraz euki gazteleraz euki beharrean.